Maiatzaren 2an abiatu ziren Nafarroako Ahal Dugu alderdiaren primarioak, idazkari nagusi eta herritarren kontseilu berria hautatzeko prozesua. 3 hautagaitza aurkeztu dituzte, Laura Pérez buru duen Lana 2019, Eduardo Santosekin gidaturiko Martxoako 20 eta Fran Espinosarena. Espinosa hautagaiak ez daki euskaraz, beraz ezin gurean aritu, ezin gurera gonbidatu. Ahal Duguko idazkari nagusi izateko beste 2 hautagaion arteko eztabaida eginen dugu jarraian, molde honetako lehen eztabaida izanen da gainera haien artean. Egunon Laura. Egunon bai. Ongi etorri gurera. Eskerrik asko. Eta egunon Eduardo. Egunon gara. Bai. Ederki. Orain arte alderdikide, orain aurkari, nola daramazue kontua? Alderdikide jarraitzen dugu izaten, ez dakit, ez da inolako problemarik, leia bat dago, eta esan behar da, leia hortan bakoitzak defendatuko du modu irmo batez bere jarrera eta bere posizioak eta hola, baina hemendikan jarraituko gara, kide izanek eta parte hartzen proiektu batean. Baina prozesua amaitzen delarik, Laura, batek irabaziko du eta besteak galdu, zer gertatuko da galtzailearekin? Beti esan izan duguna, galtzaileek onartu beharko lukete haien proiektu politikoa aurrera atera ez dela eta beraz demokratikoki aukeratu den proiektuarekin bat egitea eta lanean jarraitzea. Baina lanean jarraitzea. Esan edo Madrilen antzeko prozesu bat ikusi dugu eta Errejon 2. lerro batera pasada edo 3. ez dakit nola esan. Hemen alakori gertatuko da? Hombre, gehi aurreratzea izango litzateke hori, baina, gu geuk ere aldaketak proposatu ditugu gure baitan eta gure proiektu antolamendu proiektuan, eta irabazi ala galdu, esate baterako nik atzera pausu bat emango dute erakundeetan, eta, hori dokumentutan dago, batez ere defendatzen dugun deszentralizazioa eta boterearen kontzentrazioa eman ez dadin. Aurkezpenak eginen ditugu behar bezala, hasteko gainera ezaugarri komun bat nabarmenduz, biok Euskal Herri Irratiko kolaboratzaileak zineten Ahal Dugu sortu aurretik ere. Hortik aurrera, Laura, egungo idazkari nagusia zara, abokatua formakuntzaz, irakasle lanbidez, izquierda ezkerrako militante ohia, memoria historikoaren alorrean lan egindakoa, Espainiako printziarekin polemika izandakoa, ez dakit aurkezpenean zerbait gehiago falta den, Laura? Nik batez ere, esango nuke, beti oso heterodoxoa izan nizela, eta bat egin dudala helburuekin, norekin, baino. Egia da, izquierda ezkerrako militante hoia izan nintzela, baino ikusi nuenean militantzia bertan pasiboki ematen zela, ez da hor parte gehien hartu dudan mugimenduan, batez ere eragile sozialetan, bai abokatu bezala eta bai militante moduan ere. Lana 2019 hautagaitza osatu duzu, besteak beste Jose Ramon Urtasunekin eta Irene Gotalekin, badakizu kazetarioi etiketa gustatzen zaizkigula, antikapitalistengandik gertu zaudela diote, ala? Begira, koherentzia garrantzitsua denez, biztalegreari begira, aurpegia eman nuen dokumentu batzuen alde. Dokumentu batzu zeintzuk deszentralizazioaren alde neurri gehien ematen zituzten dokumentuak zirelako. Eta hala esan nion Pablori, inor baino lehen jakin zuen berak, zergatik apostu egiten nuen dokumentu horien alde, baino niri bai zaizkidala etiketak gustatzen eta Pabloren proiektu politikoa beti defendatu izan dugu hemen, naiz eta deszentralizazioari begira, guk haratago joan nahiko genuke. Nola laburbilduko zenuke titular batean, labur zuen hautagaitzaren helburua? Podemos ezin da beste alderdiak bezala bilakatu, Podemos rupturista nahi dugu politikoki, eta erakundeak egon daitezela eragile mugimenduen zerbitzura eta haien aldarrikapenak jasoz bat eginez bai kaletan nola erakundeetan nahi ditugun eraldaketa sakonak aurrera eraman alizateko. Uneren batean esan zenuen etzenekiela berriro idazkari nagusi izateko aurkeztuko zinen ala ez, zergatik aurkeztu zara? Garrantzitsua iruditzen zaidalako momentu zehatz honetan, orain arte defendatu izan dugun norabide politikoa defendatzen jarraitzea. Azken finean konpromesu horrekin aurkeztu ginelako eta hortan beste biderik ezartzea edo beste norabiderik ez ematea garrantzitsua iruditzen zaigulako bozkatu gaituzten guztiokiko leialtasuna mantenduz eta batez ere gure konpromisoarekin aurrera egiteko. Eduardo, egun diputatua zara Madrilen, abokatua zara, salaketa taldean presoen esku
eskubideen defentsan lan egin izan duzu, hor sustraierakuntzaren hainbat auzi ere eraman dituzu, deus faltan aurkezpenean? Bitartekaritza agian? Bitartekaritza, aipatu duzu nala, baina nik uste dut... Bitartekaritza aipatu du salaketarena, baina ez dut aipatu Nanklares bidean jokatu duzun rola. Bai, baita ere hemen Nafarroan zeren guk bultzatu genuen, hemen bideratu izan zen estatu mailan esan nahi dut, bitartekaritza penalaren lehenengo proiektua. Hori sekulan ez da aipatu, baina ni gustatzen zait oroitzea zeren polita da, nire biografian eta gustatzen zait. Besteak beste, Ainhoa Aznarezekin eta Xavier Fernandezekin batera martxoak 20 hautagaitza sortu duzu, etiketekin segituko dut. Iglesiasen sokakoa zarela diote, ala alda? Soka motza edo soka luzea, nik ez dakit. Nik ez dakit, ezaguna da, nik Pablo Iglesiasekin lerrotu nintzela momentuen batean, zeren nik uste nuen, proiektua garra zela Podemos aldugu sendotzeko eta bideratzeko, ez? Gure analizia zen sortu ginen momentu batean non dena posiblea zela eta dena irekita zegoela eta dena hori, baina sartu ginen kriston lasterketa batean hauteskundekin eta dena hori primariekin eta hola, eta orain zen momentua pixka bat hausun hartzeko eta pentsatzeko ze proiektua zen egokiena horretako. Eta nik ikusten nuen, alde batetikan geneukan idazkari nagusi bat proiektu batekin, eta bestaldetikan geneukan proiektu sasi bat, baina aurpegirik gabe. Eta hola, eta postu bat egin genuen, bai, baina horrek ez du esan nahi, Laurak esan duen bezala, etiketa gustatzen zezkigula. Berak apustu bat egin zuen, bere garaian, iarekin eta hola, eta berak uste zuelako, onena zelako horretarako, eta ni lerrotu nintzen idazkari nagusiakin, kasu honetan. Etiketa bat eskatuko dizu, pixka luzeseagoa, baina berriro galdetuko dizu, Laurari galdetu diodan bezala, nola labur bilduko zenukeen zure hautagaitzaren edo zuen hautagaitzaren helburua? Bueno, guk uste dugu sendotu behar dela, ez? Podemos aldugu hemen Nafarroan, estatu mailan gertatuen bezala, ez? Biztalegren, adostu genituen nolabait joko arau batzuk eta hola, eta orain jaitsi behar dugu Nafarroara, eta begiratu behar dugu Nafarroan zer daukaguna, zen motako proiektua behar dugun, eta nola. Orduan horretarako guk ikusi egin dugu antolakuntza falta handia dela, batez ere udaletik eta zirkuloetatik sumatu egin dela, ez? Falta hori, azkenean errekurtso guztiak izan dira oso zentralak eta oso instituzionalizatuak momentu batean, eta jendeak hori esan digu, ez? Orduan, jendeak esan du, behar dugu nolabait eztabaida gehiago, behar dugu elkarrizketa gehiago, behar dugu lidergo koral. Labur esan dute, Bai, barkatu. Eta ez dakit nola labur bildu, esplikatu gabe, barkatu, Sintesirako gaitasuna, akaso ez dago zure doaien artean. Bai, igual bai. Irakaslea izan naiz. Hori ez duzu aipatu, ez? Ez dut aipatu, irakaslea ere izan zara. Madrilen diputatu izan da, idazkari nagusia izaterik bada? Nafarroako idazkari nagusi Madrilen diputatuen kongresuan egon da? Eta zergatik ez? Hori, ikusten baldin baduzu ze dokumentuak aurkeztu ditugun eta nola antolatu nahi dugun lana, guk pisu handia ematen diogun nolabait oinarrizko jendeari udaletxetik karritako proposamenak. Eta gero guk aurkezten duguna ez da lidergo bat, baizik eta talde bat. Lidergo korala, gehi talde bat. Nik azpimarratuko nuke, partio honetan benetazko lana sartu egin duen jendea gure hautagaitzan dago, ez? Eta jende guzti hori, talde boteretsu hori gai da, ez? Antolakuntzaren aldetik, tenen artean lana banatzeko eta antolatzeko eta nahi dugun proiektua bultzatzeko. Bi hautagaien agiriak irakurrita iruditzen zait injustu barne antolakuntzan dauzkazuela desadostasunik handienak, eta eskatu dizudalarik laburbiltzeko zuen hautagaitzaren zioa jada kritikatu duzu nola eraman den barne antolakuntza orain arte Nafarroako dugun. Kritika hoien aitzinean zer, Laura, eta jada eztabaidan sartzen gara, Bueno, antolakuntza falta guztiok onar dezakegu hain berri eraturiko alderdi batean antolakuntza faltak eman izan direla, baina ikusi behar ditugu gure estatutuen arabera nortzuk diren gauza bakoitzeko ahaldun edo kompetente eta noren bete beharrak ziren, eta horren arabera ere jakin dezakegu non egon daitezken ardurak. Nik beti defendatu izan dut Podemos proiektu kolektiboa izan dela, eta eman diren lorpen guztiak, nolakatz guztiak kolektiboak ere izan behar
behar direla. Hortik aurrera, proposamen eta autokritika guztiak kontutan hartu behar dira, noski baietz, lidergo koralarela, nik neuk ere defendatu izan dut beti, eta nik uste dut agerian geratu dela nola Podemos ordezkatua gonden, bai Ainhoa Aznarezen bitartez, baita kongresuan daudenen bitartez, eta gure baitan talde parlamentarioan dauden pertsonen bitartez, guztiok egin dugu bat, egia da, bagian koraltasun hori jaitsi barko genukela ez bakarrik 3 pertsonen artean baizik eta baita zirkuluetara, kontseiura eta bar, orduan nik uste dut kontutan hartu behar dela, eta hori bai esan nahi dio dela Eduardo hori, Madriletik zuzentzea halako alderdi bat, batez ere parte hartzea sustatu nahi denean, nahiko izaia izan daiteke. Egunerokotasunean, jakin behar dira zenbat erabaki eman behar diren, asko oso azkarrak izan behar dutenak, eta parte hartze hori sustatu alizateko, hor egon behar dugu gainean. Planteatu izan dena, ez da gehiegi zehazten dokumentuetan, haien dokumentuetan, ikuste dut gauza bat da proposamen moduan teorikoki oso ongi geratzen dela koraltasunarena, 3 pertsonen artean, baina koraltasun hori ez da 3 pertsonena bakarrik, baizik eta kontseilu oso batena, eta zergatik ez gizarte zibilarena ere, eta eztabaida garrantzitsuenak, zergatik ez guk proposatzen dugun moduan agorara edo plazaratzea, zen azken finean Podemos ikusi izan dugu zenbat erabaki hartu behar izan dituen, zeintzuk ez ziren bakarrik Podemosen erabakiak izan behar, baizik eta gizarte osoarena. Orduan guk bai zehaztu ditugula neurri guzti horiek, izan dugun esperientziaz ikasi izan dugu urte hauetan, zeintzuk izan diren gabeziak eta oso modu zehatzetan jartzen ditugu neurriak horien aurrean. Dimisio batzuk ere izan dira, bide horretan zer azalpen ematen duzu horien aitzinean? Dimisioak izan ziren hasiera batean, esan nahi dut, galdu zuen hautagaitzak, bat etortzen ez ziren ez proiektu politikoarekin, dimititu egin zuten. Gero baten bat ere egon da, baino bai osasun kontuengatik, kontu pertsonalengatik, baino berez kontseilua bere gabeziekin, zen azken finean kontutan hartu behar dugu borondatez funtzionatzen duten pertsonak direla, bere denbora librean, ez gara partido burokratiko bat, baizik eta militantez osatua, eta orduan gehiegi esatea da beste hautagaitzak diona, oberenak dituztenak. Hori kontutan esartzea izango litzateke zenbatek egin duten lan horratzean talde parlamentarioari lagunduz eta haien ekarpenak ekarriz, orduan. Berriro sortu da, arestian aipatu dugun afera, Eduardo, Laura Gio, oso zaila dela idazkari nagusia izatea Madrilen egonda. Bera jakinen du zergatikan esaten duen gauza hori, nik uste dut oso zaila dela ere, nolabait bozeramaila izan parlamentuan, idazkari nagusia, saltza guztietan sartzea, hori ere izan daiteke zaila, eta zuk egin duzu, Laura, azken finean. Ez dakit egin duzun, ordezkatu ez duzulakotz, edo ez dakit egin duzun, egokia ikusten zenuelakotz, ez? Azkenean batek egiten duena, beste batek egin dezakena, nik ez dut inolako problemarik. Berak esaten du, gertutik ikusi behar direla gauzak eta hola, eta esan du, Madriletik ezin dela, ez? Ezke ni ez naiz Madrilen bizi, ni bizi naiz hemen. Nik jarraitzen dut egunerokotasuna hemen. Eta nik jarrera politiko bat, edo guk jarrera politiko bat daukagu eta analisi politiko bat egin dugu hemen. Orduan ez dago inolako problemarik hori jarraitzeko. Horrek esan nahi du ardura gutxiago hartu beharko dituela, hor Madrilen, zer esanik ez, zalantza izpirik gabe. Zeren guk nolabait arreta guztia jarri nahi dugu hemen, nik momentu batean joan nintzen Istripuz Madrilera eta nik erabaki egin dut Nafarroara bueltatzea borondatez. Eta hori da, azken finean ez da gaitasun kontu bat, besteik ez, eta talde batean konfiantza izatea baita ere, eta ordezkatu
jakitea, ordezkatzen jakitea. Nire pedagogatu honi dagokionez gauzak nahiko jarrera nahiko argi geratu direla. Kritikak aipatu ditugu, loreren bat ere soma daiteke zuen agirian, Eduardo, Laurarekiko esate duzue etapa historiko bat bete dela urte hauetan. Bai, zer esanik ez, azkenean nik uste dut. Eta hori asatzen gara pixkat balorazioan, alduguk orain arte egindako bidea, ez barne antolakuntzari eta lidergoari dagokionez, daizik eta oro jokatu duenen rola. Bai, zer esanik ez. Beste atal bat eztabaida honetan. Denok bultzatu genuen aldaketa hori, eta egia esan, Laura momentu horretan idazkari nagusia izan zela, baina talde bat zegoen hor barruan, eta, ariketa polita izango zen jakitean non dago talde hori, oain, bale? Non dago, Laurarekin gure itagaitzan gehienetan, eta hola, parte hartu genuen akordio programatikoan, eta baita ere, eta besteak, igual alboratu dituzu edo geratu dira bidetik, ez? Baina hori argi eta garbi dago. Esan duzu guk daukagula hoberenak nik ez dut hainbertzezan. Nik errespetatzen ditut pertsona guztiak. Hoberenak dira nun nahi. Baina nik esan dut talde polit bat egin dugula eta talde eraginkorra. Eta hori argi eta garbi dago. Gero bestaldetikan zuk esan duzu, onartu duzu antolakuntza falta izan dela, baina banatu behar direla ardurak. Bai, bakoitzak izan dezake ardura bat, baina azkenean ez dezagun ahaztu behar, zu idazkari nagusia izan zarela, zu gaitasuna eta almena izaten zenuen nolabait dena hori ordezkatzeko eta dena hori antolatzeko. Orduan, erru hori kolektibizatzea eta hola, hainbertze purunturaino ez da zilegia nire aburuz. Nik uste dut, kudeaketa izan dela zure ardura eta esplikatu behar duzula nola egin duzun eta ze erabakiak hartu behar izan dituzun horretarako eta zergatikan ez duzun gotatu bertze pertsona batzuekin eta hola nolabait nahi zenuena aurrera eramateko, ez? Bai, beste atal batean sartu nahi genuen, biztan denez, kritika zuzen batzuk egin dizkizu, Eduardo, beraz, biztan da erantzuteko aukera ere uki behar duzula. Bai, eskerrik asko, nik ardurak banatzeko irrikitan nago, eta berez, orain oso eroso sentitzen naiz, eratutako talde berriarekin, kriston lasain nagolako, batez ere, talde lana egiten ari direlako beste hainbat pertsonekin. Ez dira bakarrik kontseilura aurkeztu direnak, egin burua aurkeztu direnak, baizik eta prozesu parte hartzaile honetan gure gana etorri izan diren pertsona guztiak lan egiteko prest. Orduan, egia da, bozeramaile izatea, parlamentuan bozeramaile izateak, eta ere bizi izan ditugun momentuak ikusita, gobernua eratu zenetik, agian autokritika eginez, batzutan alde batera utzi behar izan ditugula beste gauza batzuk. Hala ere, barne antolakuntza antolatzaile idazkarien kontua ere bazen, eta jakimarko genuke non dauden antolakuntza idazkari horiek, bata Madrilera joan zen, bestea egin izan dituaren prozesuak, eta errespetu osoz berez delegatu egin nuen, beraz egin dena hor dago, eta orduan ardurak nik esaten duena ez naiz erruak kolektibizatzen ari, besterik gabe esaten dut proiektu kolektibo batean guztionak direla ardurak nola lorpenak, eta bai azaldu nahiko nuke izan dituan zailtasun gehienak idazkari nagusi bezala izan direla askotan erabaki garrantzitsuenak ez talde parlamentarioan mugatzea, baizik eta edo parlamentario batean mugatzea, baizik eta zuzendaritzara bideratzea, eta hau askotan oso zaila egin izan da, zeren batzutan batak edo besteak nahi zuen bere kabuz erabaki, eta hau alderdi batean ezin zen onartu. Nik uste dut eta berriro esango dut zailtasun asko egongo direla idazkari nagusia kanpoan baldin badago, naiz eta Ainhoa hemengo bozeramailetzat eman zen, Ainhoa ere duen instituzio ordezkaritzagatik baskotan ezin duelako ez da talde parlamentarioarekin bat egin eta koordinatu. Gero bestalde zuen dokumentuetan ez duzue deus esaten talde parlamentarioari buruz. Ahaztu egin zarete guztiz talde parlamentarioaren zuzendaritzarekin eta ze egingo den. Zentzu horretan guz egingo dugu, nik bozeramailea izateari utziko diot, zen onartuz barne lana eta ekintza politikoari garrantzi gehiago eman nahi diogunez,
gehiago atera behar dugula kalera eta erakundetik atera, eta nik, irrikitan nago. Bueno, kritika gurutzatzen ari zarete, zenbait gauzatan ados zaudet, ezta? Zuen agirian ere aipatzen da erakundeetan aritzea ongi dagoela, baina beharra badagoela edo aldu beharra baduela alor sozialean lan egiteko eta kalean lan egiteko, edo? Bai, zer esanik ez, eta azkenean nik uste dut kalean izan bagara. Kalean izatean ez du esan nahi, nolabait, espaloietan ibiltzea edo lako zerbait. Kalean ibiltzea esan nahi du, lerro zuzena izatea, Nafarroan zehar mugitzen diren erakunde sozial guztiekin, ez? Eta ni mugimendu hortikan nator, orduan erkidakit, zeintzu dien, hemendikan mugitzen den jendean zer nahi duen, eta hola, eta batzuekin lerro zuzena aukat, ez? Zen banatu egin dugu nolabait, helburuak politikan sartu horretik. Hori esan nahi du, ez? Azkenean hartzea haiek proposatzen dutena eta instituzioetara egokitzea eta eramatea, ez? Modu eraginkor batez. Eta hori faltan somatzen dugu eta nik uste dut bultzatu behar dugu hemendik aurrera. Ez dago besterik. Horretan ados, besan dute deszentralizatu behar dela, kaleratera behar dela, zuen agirian ere, zuen prentxaurrekoetan adakoak aipatu dituzu, ez da? Eta praktikara eraman ere, askotan zailtasunak izan ditugu, nahi genituen kontsultak egin alizateko, Madriletik eragozpenak jartzen zirelako. Zentzu horretan badirudi aurrerantzean ez direla emango, orduan guk uste dugu gero eta gehiago oinarriei galdetu behar zaiela ze egin nahi duten, eta posiblez denean plazara atera mai gainean dauden eztabaida politiko guztiak. Berez guk agoran dena deitu izan dugun esparru horretan nahiko genuke haien independentzia mantenduz eta haien proposamenak aintzat hartuz erakundetara eraman eta egite duten lana fagotizatu gabe gu bozera maila izatea haien independentzia errespetatuz. Independentzia, Madril, hau badakizue, askotan errepikatzen den kontua dela, ahaldu guri dagokionez. Egin dezagun galdera sortatxo bat horren inguruan. Demagun Sánchezek irabazten duela PSOen. Botatze dutela Rajoy eta berriro hauteskundeen aitzinean gaudela. Zerrendak non erabaki behar dira? Iruñan, Madrilen nola egiten da hori, Eduardo? Zerrendak, hemengo bat, eta hola? Diputatu izateko Nafarroako zerrendak, nola esateko? Kongresuan diputatu izateko Nafarroako zerrendan ikuste dut. Planchen sistema, eta horren inguruan ezabaidak euki dituzu okerzban aiz. Bueno, bai, biztalegren maitu gintzen dena hori, eta azkenean, erki jarri gintzen nola hautatu behar zen, eta hola. Ez da baidatzeko dago, nik uste dut gauza horiek egiten direla primariatan. Eta Nafarroatik aurkezten den pertsona guztiek primariak irabazi behar dituzte. Eta, argitak garbi dago, Madrilen errespetatu egin dela lurraldetik proposatzen dien jendea beste gauza bat da, nork irabazten duen eta nor ez. Nik uste nolabait prozesuan mugak eta hola denok ikasten ari garela, gutxi gora bera eta dena hori, baina ni aurkeztu nintzen primaria batzutara eta hori irabazi nuen eta zerrendan sartu. Laura, zuk hori nola dakusazu? Zerrendakan, hemen, plantxak, irekiagoak, itxiagoak? Hau, ezberdintasun garrantzitsu bat da, besteekiko azken finean, Pabloren dokumentuek ez dutelako hau onartzen, eta beraz, eztabaida ez dago eztabaida moduan, baizik eta eztabaida itxita dago biztalegren bin beste eredu bat erabaki zenean. Guk, eta horregatik, lehen esaten nuen nire posizionamendu politikoa Podemos movimiento edo antikapitalistek aurrera eraman zituzten dokumentuekin, zen guretzako oso garrantzitsua da hemen aukeratu ahal izatea gure ordezkariak. Hori premiazkoa eta lehentasun bat da, zen ez bakarrik hemengo pertsona hoberenak hemen ezagutze ditugulako, baizik eta prozesu parte hartzaile bat ukatu egiten delako horrela bermatzen ez baldin bada. Eta egun ditugun dokumentuek ez dute hori bermatzen, eta guk gure dokumentuetan zehazki ipini izan dugu hemen erabaki beharko direla pertsona horiek. Beste kontu bat, honekin lotuta Demagun ari gara pixka bat alako balizko egoera batean. Baina, Demagun Sánchezek irabazten duela, Rajoy botatzen duela, akordiorik badela, PSOeren eta Podemosen artean. Horrek eraginik eukiko luke Nafarroan, Eduardo? Ez, Nafarroan erabakitzen dena respetatu behar da. Ez dago, besterik guk uste dugu erakutsi egin dugula
dena hori behin eta berriz. Orduan, ez dakit zenbat froga edo askotan pasatu behar diren, ez? Baina, eszenario hori aurre ikusten duzue, PSN-erekin akordioak egitea posible da, ez da posible, nola ikusten duzue aukera hori? Ez, hemen Nafarroan bi multzo dira. Aldaketaren alde daudenak eta besteak. Eta PSN dago besteen multzoan. Orduan ez dago inolako aukerarik PSN-erekin adosteko, ikusten ari gara nola Nafarroko parlamentuan lerrotzen ari diren behin eta berriz UPN-ekin eta PP-ekin, orduan ez dago aukerarik. Orduan esaten baldin badigute Madrildikan gonbenigarria izango zen nolabait ustezko zera akordi hori Madrilen Nafarroara trasladatzea eta hola izango genuke ez, hemen marko politikoa argi eta garbi dago, ez? Duela 2 urte eta hortan sakondu behar dugu. Laura, horretan ados? Guk gure dokumentuetan ala esaten genuen aldaketa bat bermatu nahi genuela PSN, UPN eta PP-rik gabe eta argitasun horrek lagundu izan gaitu gero beste tokietatik etortzen ziren proposamenei begira eseskoa emateko, besteak beste senatura Podemos estataletik eskatzen zuten PSOE-rekin bat egitea guk ezetz esan genuen, zentzu hortan gure dokumentu politikoak argi ziotelako eta gure egungo dokumentu politikoak ere hala diote. Zergatik, PSN hemen ikusten ari gara, nola Sánchezekin bat omen dator, baino gero naiz eta ezetz dela esan, azkeneko momentuan badakigu noruntz jotzen duten. Orduan, gu ezin gara PSOE-ren primarietara begira aritu behar, baizik eta guri begira alternatiba sendo bat sustatu alizateko PSOE-etik edo benetazko sozialistak diren oinarri horiek gureganatzeko. Ordenu aldatze aldera, horrengo galdera zuretzako ere, Laura, beste plano bat, udaletan zer, Podemosek bere markarekin aurkeztu behar du, utzi behartzaile herritar hautesleei segitzen, nola ikuste duzu afera hori? Guk uste dugu Podemos ireki batean ezin ditugula herrietan egin dituzten antolakuntza moduak guk gure organoetatik zuzendu. Guk uste dugu autonomia hori utzi egin behar zaiela, beraiek tokik bakoitzeko berezitasunak aintzat hartuta haiek erabaki beharko dutela, eta guk gure kabuz edo gure organoetatik bai koordinazio bat eskaini, lana eta lantaldeak eskaini, orain arte egin izan den moduan, baino koordinazio hori autonomoa izan behar duela. Koordinatua eta autonomoa. Zuk nola dakusazu, udalen afera, irakurri dut hor nonbait Podemos municipalizatzearen alde zinela. Ez da hitorrek zer esan nahi duen zehazki. Erabiltzen ari gara nolabait adierazpen bat gertutasun burujabetza. Utxai gora bera, erabakaitzeko eskubidea daukala jendea bere gertutasun munduan, bere mundu gertuan. Iruñean adibidez, Iruñeko zirkuluak erabakiko luke, Arantzadirekin bai ala ez, edo zer, edo nola. Askatasun osoz, zen azkenean, herri bakoitzean eta hiri bakoitzean ederki jakiten dute zirkuluek, eta ez dezagun ahaztu behar, oain sortu egin dela lehen ez zen errealitate bat. Podemos aldugu maila estatalean erabaki zuenean nolabait hautagaitzak ez aurkeztea herritan eta hola, sortu egin zen errealitate bat, eta errealitate hori da nolabait hautagaitza bereziak aurkeztu direla non dago Podemos aldugu eta bertze zera independenteak eta bertze partikuak eta hola, eta horrek sortu egin du nolabait toki bat, toki politiko bat, eta herri bakoitzean desberdina dago. Guk uste dugu indartu behar dugula dena hori, eta txertatu behar dugula nolabait mundu hortan antolakuntza eta rekurtsoak. Zeren azkenean, nik uste dut oso interesgarria dela mugimendu hori, eta ez du zergatikan partido batek dena irentsi behar eta esatea, orain, goitik bera eginen dugu zeren, behitik gora, interesgarriagoa. Hau da, ongi ulertzen ari banaiz, kasu batzutan aurkez liteke Podemos udal hauteskundeetara marka horrekin, Podemosekin, edo aldu gurekin, baina beste batzutan presteundekete bestelako hautesle taldeetan sartzeko? Bai, ezke toki bakoitzean, errealitatea jakiten dutenak eta nola lan egiten ari diren jakiten dutenak, zera, hiri honetan bizi direnak dira eta hautagaitza horretan lan egiten dutenak ari dira, ez? Nolabait, burlata aldatuz.
eske hor sortu egin da bloke bat, nun, azkenean desberdintasun partidistak nolabait, urtu egin direla, ez? Eta hori dena kontutan hartu behar da, eta bueno, guk gure ikuspuntua jarriko dugu hor, baina batez ere guk lagundu nahi dugu. Mundu hori nolabait indarra metatzeko eta nolabait bere herrietan benetan kompetentzian barruan faltan dutena eta norabidea laguntzeko, ez? Hori argi eta garbi dago. Honen inguruan zerbait gehitu nahi zenuen, Laura, ikusi ditut horre? Bai, esan beharra dago, momentu zehatz batean, Podemos estataletik esan zen herrietan ezin zirela hiritar hautagaitzak aurkeztu Podemos moduan. Neri gustatuko litzaidake jakitea zein izango litzateke beste hautagaitzaren jarrera berriro hala izango balitz. Guk bere egunean defendatu genuen hiritarren ahalduntzaren ideiarekin, kontseilutik bermatu egin zen eta baliabideak eskaini zitzaizkien haien proposamenak eta postuak defendatzeko. Nahikoak izan ez baldin badira, baliabide horiek hausnartu beharko dugu ze falta izan den eta hortan errekurtso gehiago eskaini, baino bai errepikatu aurkeztuko diren pertsonek defendatu beharko dutela kode etiko bat, prozesu parte hartzaile bat eta koherentzia politikoa ere, baino beti haien esku utziz bai antolakuntza nola autonomia hori. Denboraldetik oso larre gabiltza, baina azken gai bat atera nahiko nuke, Eduardo, legealdi honetan bistan da oposizio politiko eta mediatikoa, eskuin politiko eta mediatikoa jo puntuan jartzen ari dela Euskararen kontua. Alde horretatik, orain arte Podemosek edo alduguk eukiduen jarrerarekin ados? Bai, nik uste dut, azkenean banderak ez dira politikan lehen lerroak izan behar, ez? Azkenean, haien diskurtsoa da euskera, nazionalismoa, dena bateratzea eta hola. Gu ez gaude hortan. Guretzat euskera da, hori hizkuntza bat, maite dugun hizkuntza bat gainera. Ez gara sartuko besteek bultzatzen duten eztabaida batean, ez? Azken finean, guk beste lerro bat ireki behar dugu eta modu irmo bat ez jarraitzea, eta ez dago besterik. Laura, honen inguruan, zerbait ere, iruzkinik? Bueno, kritikatuak izan gara askotan zonifikazioaren aurrean argi eta garbi esan dugulako arbitraria juridiko dela eta ez dugula onartzen, eta erdibideko neurriak askotan gero beste eztabaidak sortarazten dituelako. Errora joan barko genuke eta hori defendatu izan dugu orain arte eta defendatzen jarraituko dugu, eta ez da erraza izan, zeren gure baitan ere badira batzutan eskumaren diskurtsoa ontzat ematen dutenek eta pedagogia politikoa egin behar da zentzu hortan oraindik. Gai asko geratu zaizkigu jorratu gabe, hori dela gauza amaitzeko ongi iruditzen bat zaizue, minutu bat bakoitzarentzat ez da geratu zaizuen horre esateko, minutu bat daukazu Eduardo. Bueno, pixka bat erantzuteko, Laurak esandako azken hitzetan, udaletxetan egin diren hautagaitzak defendatzea zendian da errekurtsoak ematea, eta ez dia eman, argi eta garbi. Eta guk proposatzen dugu esate baterako udaletxen asanbladatik 2 postu hiritar kontseiluan izatea, zen abots propioa izan behar dute nolabait partidoetan, eta ikuspuntu municipalista hori kontutan hartu beharko dugu, zeren guretzat eta ardaz nagusia da, ez? Orduan, duela 2 urte tapiko ari zarete funtzionatzen kontseilu hiritar horretan, eta ez zarete gai nolabait pentsatu edo gauzatu, ez? Eta esan beharra dago, hemen hautagaitza desberdin bat baldin bada, da udaletik bultzatu dutelako. Beste minutu bat, badirudi kateatuko garela gai honetan. Bueno, deszentralizazioa defendatzen jarraituko dugula eta errekurtsoen kontu hori ere estatalen aurrean defendatu izan dugu eta gure baitan ere praktikara eraman nahi dugu. Horregatik eskatu genuen guk gure kudeak eta hemendik egin ahal izatea eta egungo dokumentuek ez dute guztiz bermatu, orain aurrerantzan badugu hori egiteko aukerak. Zirkuluen parlamentua ere azaltzen dugu gure dokumentuetan, guztion artean
bertan erabaki ahal izateko nola bideratu errekurtso horiek. Eta bueno, geratzen zaidan denborarekin esatea, ilusio handiz, ilusio handiz aurkezten duela berriroren ere burua, pertsona askoren babespena ikusi dudalako momentu hontan, eta pertsona asko ari direlako lanean, eta aurpegia ni izan banaiz ere, ni ez naiz Podemos pertsona asko gara, eta Podemos pertsona askoz gehiago izan beharko dugu. Ederki, Laura Pérez, Eduardo Santos, Laura Pérez, estimatua dago, eztabaida entzuten segitu nahi dutenek, badute hitzordu bat Txantreako liburutegian noiz daukazu, hurrengo eztabaida? Bai, hurrengo asteazkenean, arratsaldeko 7etan okerez banago. Ederki, bihar asteazkenarekin arratsaldeko 8etan. Zazpietan markatu. Lehendabiziko eztabaida, hemen egin duzue, Euskal Herria Irratian, Metropoli Forala saioan.